Aurkezteko, Jonbi? Maitasun bat, Teoria bat, tren bat, jarrera bat, kolore bat, lilura bat, etxe bat, sute bat, ez. toki bat! Beraz, datozela iratxe eta aritz, udaleko zein rehabilite arkitektu taldeko kideak gure tokia aurkeztera. Hau ekote! A ber, udalak potentzialidade handia ikusten dio proiektuari, izan ere lau eragileen arteko elkarlanetik sortua bada ere, uste dugu Usurko herriaren eta herritarren hainbat beharrei erantzuteko balioko duela. Leno, zuk esan bezala, udal gobernuan ere hasieratik egin dugu elkargunearen aldeko apustua eta gure proiektu izendatu gendun baitare. Eragileek proiektua aurkeztu zigutenetik lanean aritu gea proiektu hau, gauzatzeko urratsak ematen. Partaidatzea prozesua hasi aurretik jakinarazi genuen, baina uste dugu ez dagoela soberan gogoraraztea alegia elkargunea edo Arrobitzulo, Udarregi ikastola pareko zelaian eraikiko dugula. Proiektuaren bultzatzaileek hainbat proposamen egin zituzten, baina egokiena hori zela erabaki genuen. Bai espazioaren tamainaren aldetik eta baita arauen aldetik ere. Egun indarrean diren arau subsidiarioak zein behin-behinean onartu dugu berri deun plan orokorrak espazio horretan udal ekipamentu bat aurreikusten dulako. Horrez gain, udalaren irizpidea da eraikin begerriak egin baino lehen erabiltzen ez diren eraikinak berritzea. Baina kasu honetan, irudikatutako espazio berri horren ezaugarri diala eta ez gendun ezerrepareko ikan eta orduan berri bat egin behar dugu. Udalak eraikin berri hori eremu horretan eraikitzeko konpromisua hartu du eta hortan aigea. Eraikina egiteko dagoeneko 2,7 milioiko euroko mailago bat eskatuta daukagu eta aurre proiektua jada badaukagu. Rehabilite arkitektu estudiokoak eginikoa. Momentu honetan exekuzio proiektua idazteko lizitazioakin laketan gabiltza eta, obraren kostua dela eta lizitatu beharra izaten dela eta lizitazio irabazten dunak 6 hilabete izango ditu exekuzio proiektua idazteko. Ondoren, obra esleitza galituko litzaiguke. Hori ondo bidean 2026ko urte hasieran gertatuko litzake.